Ongi etorria txapera, miren. Azkenean esan barko dugu, ezta? Bai, bai. Zenba bider saiatu gara, 2-3 aldiz, entzat. Bai. Bueno, goza eta beste, kontua da hemen zaudela. Bai, hemen gaude. Duela 6 urte begira, urnietan gaude Sarroben. Orain hitzingo doni buruz, baina behar badanik ditunen eta elkarrizketa lotu genuenean ere zuri burura etorri zitzaizun duela 6 urte, 2017ko maiatzean, hemen izan zinala, musika zuzenean, Koldo Otamendi eta lagunek antolatzen duten jaialdi hartan. Eta zure ibilbide personal berri honekin nolabait abiatzen ari zinela, esan daiteke, ez da? Bai. Horatzen naiz gainera gentozela Tramcopters taldea hirukote bat Katalunian barna ibili ginen, jotzen, eta igandean etorri behar ginen garaiz musika zuzeneaneko jaialdira, bai. Aurretik Napokaideakin egon ginen, Elorri honin zuten baten, gainera goratzen naiz. Eta gero hori, ona zerretan ere bakarkako proiektuakin, lehenengo bigarren aldia izango zen jotzen nuena jendaurrean. Bai, eta bai, oroitzapenak, badira hori betikoa, urduritasuna handia. Eta, baina, ez polita izan zen, goxoa izan zen. Bai, jende asko elkartu zen gainera. Bai. Udaberrian orain apirilean hainbat emanaldi eman dituzu. Ez dakite, asteburu osoan kontzertuak eman eta gero ondorengo aje emozionalak zenbat irauten duen, edo zer nolako sensazioak izate dituzu ondoren? Danetarikoak askotan ez, oso goian egotetik. Gero lako ustasun bat ere sentitzen da. Egia esan hauek oso politak izaten ari dira, Ni konturatzen ari naiz, agian nahiko, bizitzen ari naizena oso erreala dela, ikusten dut. Ez dela askotan ez, igual zure buruan, ez daukadala zalantzarik benetako zerbait pasatzen ari denaren zalantzarik ez daukat. Ez dakit, talde polita osatu dugu, eta nahiz eta nire proiektu personala izan, badaukat sorte hori inguruan daudenak bere sentitzen dutela, edo prozesuan parte ere izan dira, eta ari gara zuzenekoetan, ni benetan esaten dizut, olako gozamenik gutxitan sentitu dutela. Taula gainean. Taula gainean, bai. Eta, bakizu, funtzionatzen duenaren sentsazio hori, bai, badoa, eta batzutan gainera asmatzen dozu zerrendarekin, kontzertuaren bidaia antolatzerako orduan, nola nondik hasi, orain nora goaz, orain nora igoko gara, jetxiko gara, egin gendun bat, eta horrekin ari gara tiratzen, eta ikusten da, bai guretzako eta bai jendearentzako funtzionatzen ari dela, eta orduan, egia esan, bukatzen dira asteburuak eta pozik, batez ere besteak ere ikustea, ze pozik, ze ondo ez, bai ez, dano gustora, ze ona, dano gustora, ez? Zure zaletu batzuekin hitz egin dut eta esanen didate oso eroso ikuste zaituzte dela zuzenean, bereziki zeu, gitarra gabe, aske, front woman moduan. Esaten dizuenaren arira, ez? Bai, nabaritzen da orduan. Bai, ez nuke pentsatuko, nire burua horrela hain eroso ikusiko nukenik ezer gabe eskuan. Eta espazioan mugitzen, espazioan zehar mugitzearena, esatea, betu, beste metro karratu bat, horra noa. Ez dakit, oso eroso ari naiz, bai, bildur punto bat baneukan, klaro. Baina eraberan, iruditzen zitzaen asko ari nintzela tardatzen horra iristea ari zitzaela kostatzen edo, nire hasierak izan dira Ander eta biok Napokairian eserita, gitarra eskuan, eta oso punto, solemnia ez, baina seriotasunetik zeukan ere bai, oso estatikoa zen, nahiz eta gero, bidaia handi bat zegoen, ez? Eta hola, sentitzen genuen. Baina hortik zutuni jartzera, eta gero zutik jarrita gero aurrean daukadana kendu eta espazioa mugitzera, urte batzuk behar esan ditut. Baina ja pixka bisualizatzen hasi nintzen aurreko, disko hau prestatu aurretik eta kantuak eta ikusten eta jendea ikusten eszenatokian eta nik hori nahi dut bat, umeak nahi dutenean bezala piruleta hori, ni piruleta hori nahi nebame bai. Eta nik uste dut pixkanaka jo naizela
posizio horretan nire burua prestatzen edo. Bada, egun hauetan zabaldu den bideo zati bat, zure kontzertuko bideo bat, kantu zati batena, eta repertorioaren harira aipatu dezunarekin lotu nahi detena, eta da, Andoaingo Gaztetxean zaudete kantu baten bukaeran, eta kamera dago zuen atzean, talako trantze egoera bat bizitzen ari zarete. Ze sentitzen da momentu horietan zuek hor seiak, lehen esan dezu zuekin badaula alako lotura bat zurekiko, ez? Eta orduan simbiosi hori, nik uste hor simbiosi badaula, zer da sentitzen dana? Ez dakit da, ezin dut esplikatu. Benetan, ezin dut esplikatu. Bizi egin behar brutala da. Eta gero gainera pentsatzen jartzen naiz, nik, zuk sortu dituzun kantuak dirala, ez? Gero noski taldean eta hasi diranak. Baina, bueno, hasi bat hor zegoen eta junda azten, eta hori, derrepente dira 10 segundu horiek, kantu baten bukaera, nik zeinetan ez duan kantatzen ja gainera, ez? Eta da, niretzako jai bat prestatu banu bezala. Niretzako jai bat, eta ezin da, holako gauzak horregatik egiten ditugu, ez, gainera askotan, ez? Horrelako gauzak ematen diote zentzua ezin dituzula jarri hitzetan. Hor barruan zaude, baina bai goian zein behian, ez? Nik uste dut kontzertuen gauzak, kontzertuen xarma hori dela, ez? Hitzez jarri ezin daiteken hori, hor, energia, uinak, volumenak, bai, gero gordintasun hori, horre gauzak, hain dira bakarrak nik horregatik jende guztiari, joaten ez danari gomendatzen diet joatea, zuzeneko musika entzutera edo zuzeneko artea entzutera, ez? Bai, alde handia dalako. Hor haragia, hor... Bai, eta gainez zentzumen gehiago ditugulako musika... Bai, eta gainera ez dizula exigituko inoiz aldarte bat edo beste, ez? Zu zoazen bezala, zerbait ikustera, jasotzera, eta ez dakizu nondik joko dizun, zer ikutuko dizun, baina... Galdera honetan, urrungo galdera ia erantzun didazu, nik ere honi lotu eta galdetu egin nizun. Eta trantze egoera hori, ez, bizi dezu gainera, zure kasuko zehatzean, zuzeuk sortutako eta abiatutako abentura batetik, ez? Halako, behar bada ondoren, halako harrotasun bat edo, ez? Zer gai izan garen, ez, disko bat egin, baina gero zuzenean jo, eta gainez horrelako momentu magikoak sortu eta bizitzeko, ez da? Bai, harrotasuna ere bai, eta gero, zaude infinitamente eskertua, ez? Hori posible induten guztiekiko, bai. Nire ondan euki ditut, kriston musikariak ditut, aholkulari bikainak, batzutan jarraitu edo ez, hori aholkulari jarraitu edo ez, baina... Bai, nago, batez ere hori oso eskertua, ez? Eta gainera, bidea izan daitekelako bat, zuzu buruan daukasuna, eta gero alde batera edo bestera egin dezake, ez? Baina, behitu, zorionez oso gustora nago ere, ez? Bestek eman dutena edo eman dituzten giroekin. Bai, orduan, ni nago oso eskertua. Azkenean da, pixkat kapritxo bat, ez? Norberarena. Proiektu bat sortzea eta gero ia nork jarraitzen zaituen. Igual, orduan, ni horregatik nago oso eskertua, jendeak ez nahuelako utzi, ez? Lautadako aurkezpen kontzertu hauen aldetik, denborarekin zer da, ze momentu gogoratuko dituzuela uste duzu? Batzuk batzearren, eh? Bai, adibidez, Eibarren jotzea oso berezia izan da, Eibarko Koliseo Antzokian, ez nuen espero, igual espero duzu musikari bezala, une baten zure herriko antzokian joko duzula, ez? Baina igual beranduago, espero nuen etorriko zela, eta olako gauzak beti dira, bai ala bai bereziak, ze familia dago eta laguna daude, eta hori polita izan zen adibidez bisualekin, eta oso magikoa izan zen. Orain, ni baita ere oso barruan gorretzen ditut, aipatu duzun adibidez, Andoaingo Gaztetxeko kontzertua, gertutasuna asko baloratzen dut, ez, jentia bertan egotea, eta bai, asteburu hori oso polita izan da, ez, eta ez dakit, orain ez zaizkit gehiago bururatzen, baina ez dakit, bai sentitzen dutena da oso bizirik dagoela, ez, eta kontzertu guztiak hori,
bizirik daudela, ez dakit nola esplikatu. Ez naiz ari sentitzen monotonia hori, oraingoz, ez? Ze azkenan kantuak beti dira, berberak dira. Baina, ez dakit. Suposatzet oso eroso gaudela eta orduan plazerrari uzten diogula. Orduan, bai... Orain zuzenekoaren garaia bizitzen ari zara, eta berbada orain gogoratzen dezuna hori da, baina diskoaren lanketa bereziki nabarmendu nahiko nuke, ze hor zuzuko aitortu duzu elkarrizketa da, baina diskoan entzundarea ikusten da lanketa handia egin dezula, ez? Eta aipatu izan duzu, maketa ezberdinak sortu, eta kantu horiek musikariekin partekatu, eta era berean ere hitzak ere behin eta berriro landu, berri idatzi dituzula, ez da? Bai, lan handia egon da. Bueno, nire asmoa etzan lantzea bai noski, ez? Baina denboran, uste nuen lehenago argia ikusiko zuela, Baina, bueno, gauzat eta beste, azkenean luzatu da, eta, bueno, horrek ere eman digu aukera, buelta askoz gehiago emateko. Kantuei, eta kantuai buelta ematea, esan nahi du dena, Osea... Bai, nik... Badira kantu batzuk bueltan eman da sorburura itxidianak, hasieran bezala? Bueno, adibidez lautada bera, kantua, bai, hor proba batzuk egon ziren. Ze batzuk maketan dauden bezala, igual hobe daudela. Bai, hori da, askotan bai. Askotan... Ni maketaren oso aldekoan. Bai, maketak eukitzen dabe olako freskotasun bat. Eta gero zuri ere sortzen dizun sentimentu hori, hau, ze da... zure ideia plasmatu duzun lehen aldia. Ordan horrek ja badauka zerbait. Oso freskoa dena, ez? Bai, batzuetan gainera izorratu daitezke kantuak, buelta da gehiegi eman da. Eta honetan, nik uste lautadako kantuetan, onerako izan dela, Osea, bueltak eman dizkiegu, baina nik uste dut onerako izan dela, bai. Eta hona irizpide bat, adibidez, ikusita seikote fantastiko bat duzula, irizpide bada, kantuak zuzenean jotzeko dialako, talde hau ikusita, ez? Ja, badirudi, baina bitu adibidez, Joseba oso horretan beti esaten du, diskoa dela berantzako gauza bat, eta zuzenekoa beste bat dela, eta bi esperientzia ez kontrajarriak, baina ez dutela zertan eskutik joan behar, Ze nik uste dut bai egia da askotan, kalte egin dezakela pentsamendu horrek. Ze zugaten basa da estudio batera, grabatzera kantu bat, pentsatu guaz, ze tempo izango da, imaginatu egokia jendaurrean aurkezteko momentuan, ez? Ez egun da hogei ez, hobeto egun da berrogei, gero bestela, baina energiak dira, eta lekuak dira, bakoitza bere lekua du, orduan, nik uste dut alde horretatik ni konpartitzen dut hori, ez? Gauza bada estudioko lana eta igual askoz introspektiboagoa, eta gero beste forma asko hartu ditzakela kantu horrek zuzenean, hori horrela da. Orain, adibidez, Inor begira izan dare kantua, azken momentuan sortu zen kantua da, eta horrek badu lehen aipatu izuan energia hori, jendaurreko, edo beste tempo azkarrago bat, askeago bat, nik, bai, egia da, visualizatzen nuela nire burua hor, taula gainean, ez, kantu horrekin. Besteekin ez dute horrelako zerarik izan. 2000 zen kantu hori jozten duen Josebakin batera martxoaren 3ko Bermutean. Han izan ginean, bai. Bai, egia, bai ikusintuztetan, bai. Eta denborarekin obsesiboa izatera iritsi daiteke grabazioaren fasorea, lehenengo diskoarekin behar badez, baina seigarren zazpigarren diskoan ezaketa halako exigentzia... Bai, niretzako exigentzia izan daiteke, niretzako premisa da kantu ona izan behar da. Osea, azten bagera liatzen gehiegi, tio, hor ja kontuz. Premisa hori oso zabala da, oso zabala da. Bai, noski. Baina ez denboran ezin daiteke gehiegi luzatu. Gurik pasatu zaiguna izan da ez buelta gehiegi emateagatik, beste faktore batzuegatik luzatu gara. Baina, bai, uste dut oso obsesiboa izatea, izan daiteke, imaginatu, igual, zenbat jende ez duen atera ere, iritsi da ez ateratzera disko hori, buelta gehiegi ematea, edo urteetan egon hor, ez, ni gainera inpazientzia puntu batekin ja banengoen, urren urterako atera barda, ja bai ala bai, mesedez, eta bai, bueltak bai, baina, zorionez, ezke jarrin bar dira datak, ezke bestela, bakizu, inoiz ez da bukatzen, bai. Zuek vinilo hartu eta lagunen aurrean
ipini zenuten, eta, bueno, nolabait entzunaldi libre bat egin zenuten, ez zenuten jendea etxerita isilik egon, baizik eta ez, hauxe da diskoa. Bueno, esplikatu diezagun entzuleari, nolako esperientzia izan zen hura? Bai, berezia, oso berezia. Ezoikoa. Oso ezoikoa, gela baten bildu eta entzutera. Ez da pelikula bat ikustera ere, osea, bai ez gaude ohituta ez horretara, geratzera eta egotera, besterik gabe egotera. Hala ere, genekin pixka eta arriskatua zela eta jarri genuen, proiektatu genuen irudi bat zera paretean eta jendeak pentsat eukitzen nora begiratu. Preso ez, hori ere ez dugu nahi izaterik zera bat, ez? Disgustora egoterik, baina, bueno, pixkat izan zen modu bat, jendaurrean, han Gasteizen eta Arabako amizio naiz, eta, bueno, hango lagunekin, eta hango inguru gertukoari, bueno, orkesteko diskoa, ez? Prentsaurreko hori gainera ez nuen egin, eta, bueno, pixkat hori izan zen, jendaurrekoa, ez? Eta gero pixka bat ere errebindikatzeko hori, egotearen, soiltasunaren, bere horretan ze ahaztua dugun, eta gero viniloa eta dena viniloaren publikatzearena edo fisikoan publikatzearen aldarrikapen bat ere, da hori ez, hartu eta entzun diskoa, pantailari gabe, alba da, eta momentua eta... Ze gaingo garaian musika belaunaldi batzu bintzat lotzen dutela bat zerbait bisualarekin, ez? Ikusi behar da zerbait, ez? Ikusten den zerbait da, dena da ikusten den zerbait gaur egun. Ikusi egin behar den zerbait da. Eta sobreestimulazio hori, ni neu erortzen naizena gainera, oso, ez dakit, dispersatzen du bera bat gogoa eta ni indarra asko jate zait, disko honen prozesuan ere, kostatu zait konzentratzea asko, eta hori, polita irutu zitzaidan hori, joan eta guazan entzutera diskoa, ia gai garen, gero jenteari izaten genio lasai, 40 minutu dira, segituan pasako da, eta, bueno. Baina hori lehenengo iruzkinak edo lehenengo sensazioak ere jasoko zen dituzten, eta horietako asko musikaria izango zian, musikazaleak, zaletuak. Bai. Eta ze aldartekin atera zinen handik? Jende gehiena isilik egon zan eta isilik jun zan, oso jende gutxik esan zigun, igual bizpairuk edo. Bai. Ez que esperientzia bera ere, nik uste dut esperientzia korreta ematen zaitula, gauza berriak direnean, gizakia beti hiltzen da hor, ez? Salri gutenak noski, gustatu zitzaien. Bakizu, heltzen diren kritikak beti dira onak, ez? Hoi da, gure zirkoan paiazoak posporok esaten duenez, ez? Gustatu bat zaizue, esan hortik hemen gaudela, eta ez bat zaizue gustatu, isilik. Hori da. Bueno, miren, zu napoka iriatik zatoz, ibilbidea nolabait jende aurrean horra bidatu zen dut. Eta azkenen urteetan, ahotsenean ere bazabiltzea lanean. Ez dakidana da, zure esperientzia propioa eta ahotsenean lan egitearen ondorioz, nolabait beste ertz gehiago ikusituzu euskal musikagintzaren panorama honetan zeinean. Ez da esategatik, baina zeinean baldintzak eta egoera ez da bat ere zuzeuk ere ikusten dezu, ze zaila den, ez, trikote bat mugitzea Euskal Herrian barren, ezta? Bai, egia da hotxeneak, ikusten dizu industria, euskal panorama zelakoa dan, ikusten duzu oso anitza dela, ikusten duzu ez dago lekurik denentzat, hori da igual batez ere mugatzen badugu 5 egunetara, ez? Oso zaila da 5 egunetan ikustaraztea... Panorama osoa, ez da? Panorama osoa. Bueno, noski Durangon ez dago osoa ere, gauza asko geratzen dira kanpoan, ez? Baina... hori da igual ikasi dudana, ez? Oso zaila dela abaniko guztia erakustia. Eta era berean ere, ikusten da, oraindik ere beharrezkoa ere badela, ez? Olako plaza bat edukitzea. Eta... ez dakit. Egia da urte guztian zehar beti izaten dugu, ez? Urte guztian zehar ere
hor dugula, ez? Produkzio izugarria dagoela eta plaza pila bat daude, eta kontzertu eta festi eta liburu, azoka eta... Bueno, igual falta zaigu, ez dakit, aktiboago urte guztian zehar egotea, ez? Baina, bueno, bai, barrutik ikusten dituzu... Entzule eta erosle aldetik. Bai, hori da, bai. Eta, bueno, militantzia handia eskatzen duela oraindik ere. Eta, bai, bueno. Bueno, bukatu beharra daukagu oso guztua gaudelako, baina, bueno, ez alde batera utzi nahi, bazabiltzarako Iban Zalduarekin ere ipuina engainua da, eta hainbat saio, eta... Bai. Toki berrietara eta eremu berrietara joateko aukera bat izaten ari da zuretzat, ezta? Bai, literatur munduarekin hor, baita ere beste hurbiltasun bat, eta gero musikari bezala, ere beste leku batzuetara joateko aukera ematen dit, girotzea, irakurraldi bat girotzea ez da bat ere erreza, ikusi dut. Eta, baina oso divertigarria ere bai, aukeratu den ipuina oso divertigarria da, festivalean deitzen da, eta bai ez dakit, irudiak sortzen oso onoa dela iruditzen zait. Eta bai, azkenan niretzako personalki ikasten jarraitzea da eta mugitzen jarraitzea eta bai, ze gaina asko kostatzen zait, kostatzen zait gauza berriak egitea. Orduan, holako amuak harrapatzea gustatzen zait. Beste leku batzutara joateko, beste gauzatzuk egiteko, hainbat aletan ibil naizen bezala beste rol batzuk betetzen, pixkat aldan heinean jolasten jarraitzeko eta disfrutatzen. Eta zenak pentsatuko du Iban Zalduarekin literaturaz asko hitz egingo duzula, baina musikazale amorratua da. Batez ere musikaz. Eta esango nuke musikaz asko ikasten ari zarela. Bai, berak daki, ni nire bikoitza, nik ez, bai, asko. Horako kideak ondoan eukitzea beti da bai. interesgarria eta oso aberasgarria. Bueno, bukatzeko Euskal Herria zuzenean jaialdean ikusiko zaitugu, elkarrizketa gogorketaratu eta gutxira. Zer esan dezakegu Euskal Herria zuzenean jaialdia? Hori bai dela oasia, eta ez besteek esaten dutena. Euskal oasia, bai. Zer esan, ez? Inguruanearekin hain koherentzia eta holako festival bat antolatzeko gai izatea. Eta iraunaraztea. Iraunaraztea, dana gainera tokikotasunetik, ez? Bertatik bertara nekazari, ekintzaile eta bertako musikari, artista guztiekin, ez? Eta hala ere, eta kanpotik ere ekarri, ez dut oso ondo ulertzen nola egiten duten. Lan handia eginez, ez? Bai. Eta bai, egon ginenan Apoka hiriarekin duela urteak, Sorkun eta Murseorekin gaina jarri gintuzten, bai. Euria egin zuen barra eta suspenditu egin behar izan zen, urte hura izan zen. Eta orain, imaginatu ze poza, lautada aurkeztenan, bai, oso ilusionatuta, bai. Ondo da, eskerrik asko eta zorterik onena, mire. Mila esker zuei. Eta galderak, zeuko ditxute... kartulinan. Iruñean rock and rollik ez zioen balerdik. Eta Gasteizen, distorsioa bai, baina rock and rolla... Bai, Gasteizen bada rock and rolla, bada denetik. Eta... distorsioa ere bai. Danetik dau. Ipuina engainua bada, zer da autotunea? Autotunea da beste efektu asko bezala beste bat gehiago. Ikustu demonizatzen dugula eta egia esan berez delay bat edo reverb bat edo txoruz bat besteko efektu bat dela. Ez dakiz ze bildur mugitzen dizkigut barruan autotuneak. Hurrengoa. Lautada izeneko disko aurkeztu du eibartar batek. Zer esango luke psikoanalistak?
Bueno, nik honi, hau galdetzen diatenean, erantzuten dut kontrastei esker ikusten ditugula askotan gauza munduan, ez? Eta nik segurazki ez nukela baloratuko lautadaren luze eta zabala ez balitz eibartarra naizela. Gitarra gabe igotzen zara agertokira. Musika bizi daiteke gitarra gabe? Gitarra zaratago badago bizia, bai. Eta nire kasuan lagundu dit gehiago sartzen kantuetan nire ardura bakarra abestea delako. Eta orduan, benaiz egon behar pentsatzen urrengo akordean edo ze pedal sartu behar dudan, eta bar. Kantu atmosferikoak taldekideen arteko giro ona, meteorologia eta musika hain lotuta daude? Honi ez dakit zer erantzun. Ez dakitan Meteo izeneko proiektu batean nagolako orain. Baina bai, meteorologia dago gizakiarekin erabat harremanean, natura dagoelako, ez? Eta guk eragiten diogulako naturari eta naturak ere berak nahi duen eran gure eragiten digu, beraz. Bai, dena dago lotua meteorologiarekin. EHZ-ara doazenentzat aholkua. Zer da motxilan sartzea ahaztu behar ez dena? Ura? Alba da plastikozko boti baten ez? Eta txokolatea igual, bajoien kontra.